Bai, hasi zinbiarrien, eta sortzi hirurehunera, aitxe, kartzela. Zer ari zen baina? Gari baten... Berrizen ibizan. Berrizen, baduren gari baten da... Hemen ama defuntien etxien. Osa, que Julioen deteniduko ben. Julio. Hauen garitxe, da beha, zelan bastante behandu zen. Gari bateko, zelan aurrutik etxagoen denporaik, gari bateko zen, gure aitxe, osa biena. Handi, detenidu ekarri abien. Guarda, oie. Eta detenidu dute nora irua bien? Lehen getxera, erropa kamizeu, eta gero abandoa. Da, Guardia Zibile, erropa kamizan daula kuartu. Kuartuen. Eta zazpi kuartilo, eta horren zor eukusan gizona, euri launtzen. Guardia Zibile launtzen. Zuzan. Badakizue nortzuk izen ziren denuntzia jarria bienak, ala? Bai. Esan gure dozue? Bai. Bueno, gero lehi dukozu. Oine, hemen jarraitzen. Bale. Bota. Nuni bidigara. Zazpi kuartilloko gizona. Birien goezela, astola kontorra eutzen pinoi bat, goen, pinoi izan, orduko bai, eta guarzoile zeltzien, este ha sido un poco sospechoso, o un sospechoso, gure jaiti guarzoile zeltzien, eta guarzoile lotut, eskuek eta gure jairu dabi. Da beste zazpirek, detenidu teru abizena bat abez, eskuek lotut. Bat abez. Gure jairu, zazpi martillo, zor, guinak, Zazpi kuartilo zorbitu, guizi, espektakular. Muita kontu hori horrek, muita kontu hori horrek, atzok graztu jatzen, Ja.